La solución a un reto de ayer y de hoy. Aspaldiko erronken irtenbidea. Una herramienta funcional que permite la traducción de textos al euskera. Testuak euskarara itzultzen dituen tresna eraginkorra. Nuevas posibilidades que superan antiguas fronteras. Betiko mugak gainditzen dituen aukera berria. La comunicación en euskera en tus manos. Komunikazioa euskaraz denon eskura. Solamente con hacer clic. Klik egitearekin soilik. Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren eskutik guztion eskura jarriko den aplikazioa. Euskara sustatzeko bidean beste aurrera pauso bat. Itzulpen automatikoa. Euskaraz, klik batean.